Herri literaturarekiko harremana Letek herri mailan jasotzen duela esan daiteke orokorrean. Baina, esango genuke, esperientzia hori jantzi egiten duela lekuonatarrekin hartu emanean. Haren etxera sartzen hasi zenean, uste dut aurkitu zuela Joan Marirengan bere arimaren kideko bat. Hor hasi zen Xabier deskubritzen beste bizimodu bat. Askoz ere sakonagoa eta aberatsagoa. Hortikan, hurrengo pausua izango zen, Estokamairukoa eta hori dena. Ez da lotzen era bat Xabier Lete ez Dokamairurekin. Lete lotu behar da Lourdes Iriondorekin. Lourdes Iriondo da izarra, garai hartan. Izugarrizko izarra. Behin idazi nun poema batian munduko koajutore guztik behakin enamoratuta zeudela eta alaxe zan, alako euforia bat sentitu. Zein ote da Andre hau, galdetzen genion guk, guraso bai, ez? Gabriel Arestik, Lourdes Iriondori, Euskal Herriko Andre Gaia deitze zion. Orduan, hortek atera kontuak, ez dakit imaginatzen erresadan gaur egun, baina alaz esan. Estokamairuan hasi nintzen laguntzaile bat bezala. Antolaketetan laguntzen lehenengo kantaldi dago antolaketetan, gero hasi nintzen kantarientzat testuak idazten, eta halako batean Lourdesek bultzatu ninduen kantatzen astera. Eta nik esaten nimen noa hasi naiz kantatzen. Oso abotsa txarra daukat. Eta bai, egin behar dezu, eta orduan Lourdesek beti zalantza momentuetan bermatzen ninduen. Loriak utan nintza bezala, maitez eta magazte bat. Ura hainbeste maite detanik, ez da munduan beste bat. Oroitzen naiz kantaldia bukatu zenean, Josean Arzek esan zidanaz. Xabier, hain gaizki kantatzek, kriston egizitu eukiko dik. Iaztek teknika, iaz basapizti bat, oi hartzun etorritako 8 bat bezala iz. Egingo nuke Ilusio handiko garaiak uste dut izan duziala beretzako. Hor izan duzen esnatze bat bezala eta gure sustraiak eta gure nortasuna eta Euskal Herriak beste modu batea ikusi eta beste balio bat eman horrei eta guztiz maite mindu eta bilek alkarrekin biri hori egiten eta hemendikan ara sortzelan horietan zori hobiagoikan, ez da. Antxoni, zure atzean agoni. Aian jo, atze ondoan orkonbo. Xabier bere buruarekin nik uste beti izan zela autokritiko. Hasiera batean nik uste berak bere buruarekin konfiantza gehiegirik ez zuela. Nik uste bere lehenbiziko liburua argitara eman zuen arte. Nik uste liburu horre jarri zuela Xabier plazan, eta berak orduan bere burua indartu bezala ikusi zuen, eta handik aurrera batez ere poesiakin aurrera egin zuen. Berak gizarte hobe bat, gizarte justuago bat amesten du, eta sinesmen berri hori mamitzen da alde batetik, eta poeta bezalako kantuetan non poeta konprometitua justiziaren printzipioari lotua diharduen poeta izatea eskatzen duen, eta jadanik lehenengo liburu horretan agertzen da aberriari buruzko hausnarketa sakon bat. Xabier Leteren uda esan dezaiok egun arorik ederrenetakoa da, eta hor ematen ditu Xabierrek bere disko asko, poesia asko, liburu asko, eta nik uste dela aro bat miresgarria. Ez Dokamairuren biga izan zen izugarria. Baina gertatu zitzaion, estandakin gertatzean bezala. Arrile botatzen zunean alako urputzu geldo batera, momentuan sekulako eragina eta ondak eta uinak eta egiten ditu, baina gero, eguneroko bizitza. Eguneroko bizitza bai, eta eguneroko politika, eta eguneroko ideologiak. Orduako eta zegoen tartian, eta oso gatazka gogorra zen, ikaragarri gogorra, baita Euskaldunen artean ere izugarri gogorra. Juten ginenean herrietara, izaten genituen beti alako mezu emaileak. Gaur, ze kantatu behar dezute eta kantatu behar dauna eta
Eta halako gaiak ikutu behar aldituzu ero, eta zein behar dezute kantaldi epel bat, eo, gueztoko meirukoak horren kontra egoten ginen, eta tensio asko bizitzen genituen. Normala da bezala, pixka bat jendea, ez dakit nola esan, heldu zan bezala, hasi zan bere izten. Ezoko mairu desegin zanean, Xabierrek hartu zuen bere bidea, Lurdesekin noski, eta handikan denbora gutxira, ekarri genituen taldera, Pantxo eta Peño, eta Lurdesekin bostok egin genuen taldetxo bat, eta eman denituen zenbait jaialdi, toki askotan. Errotazar maitea, uraren ertzean. Euskaraz ezaten da askotan plazagizona, eta Xabier plazagizona zen. Jendearekiko harremana sortzen oso jaiua zen. Lortzen zuen komunikazioa jendearekin. Eta jendeak jarraitzen zion oso ondo beti, jaialdi guztietan. Lurdesek gaztetan ebakuntza fuerte bat izan zuen, bihotzeko ebakuntza bat, eta etxian eta familian oso babestua zegoen neska gazte bat zen. Urte batzuk zartxiago ere bazen, Lurdes. Igual batzuk ez zuten oso ondo ikusi. Baina, hori beraientzako etzen inungo eragozpena izan. Barrera guztian gainetikan saltoin eta izan duzen. Ezkontza hori eta bizitza berrioren abiatze prozesu hori. Lurdes Urnietakoa zen, eta ara juntzen Xabier. Amets egingo dugu iluna barrean libre jarko nautela eguna argitzean. Senar emazte bezala, nik uste dut letek halako babes bat aurkitu zuela Lurdesengan. Bai profesionalaren aldetik, abeslari moduan Lurdesek musika formazio sakona zuelako, baina uste dut hori baino garrantzitsuago dela psikologikoki leteri autokonfiantza bat eman ziola. Bikote perfektuan ikuste dut, alde hortatikan. Bai alde batetikan maite minduta zeuden, eta bestalde batetikan lanak eta nahiak aurrea alkarrekin ematen zituzten. Benito Otsoa, goze zerdi, hanik ez aurkitzen mendian dabil. Ai, Benito Otsoa. Benito Otsoa, Xabierrek itentzun gaina, Benito Otsoaren personaia. Gogoan dut, udara batian, Nafarroan, han jarri ginen Lurdesek. Venga, maskarrak prestatu behar dira. Eta gu periodikoak puskatzen, guaiziak ikras, Lurdes balde handi batian bere kolat prestatzen, eta haiekin Benito Otsoa maskara eta, antxumian eta primera basatzen genuen. Ezkonduzianetik bukara arte urtero juten zian Nafarrora. Hango klimare oso ondo zijoakilon Lurdesei, behaire bai. Eta lehenbizi juten zian Jesara, Leirako monastegia antxen dagoen gain gainean. Eta Ilunabarretan 6 hango fraileak, ben Gregorianoa eta abesten dute egunero. Hango espiritualidadia egia esan oso gustukoa zuten. Ideologia batek, pensatzeko modu batek, baina ez pensatzeko bakarrik, baizik eta sensibilitate batek, joera du paisaje batera edo bestera. Hori garbi ikusi da, nahi ustez, Xabier Leteren kasuan. Bere bizimoduaren ondorio bezala, maitasuna Nafarroarekiko, nik uste oso garbi. Nafarroan hiltzen ginean, asko unkitzen ninduten Arratsaldeek eta Ilunabarrek. Han eguzkia sartzen ikuste izugarrizko espetakulo bat izaten zen, ez? Eta gorri-gorria izugarrizko eguzki derra, baina hori baino lehen izaten zen arratsaldearen melankolia hori, ez?
Nafarroa arragoa, argiaren pausaleku, aizearen ibiltoki zabal esirik gabea. Bigarren poema liburua, bere ordurarteko liburu horik hoberena txata, nik uste dut 20. mendean zehar argitaratu zituen liburuen artean arrakasta handieneko liburua izan zela. Ale horretan daude esate baterako, hamarkada horretako kanturik hoberenen tekstuak. Eta hor dago bere betiko kezka hori da jainkoaren gaiarekin, bueltaka eta jiraka, eta berezia da, etzala behin hortikan atera. Zuk hartzen baldin badezu konfiteor baten, sigisten dut baten forma, ja religioan zaude oso garbi eta zaude jainkoarekiko harreman delako horretan, ez? Nik nire aitor badezaket, nik beste argi batzu dituk eta beste erabateko tximirrik naiz, ez dut ne ustez ne bizitza osoan jainkoari buruzko aipamenik egin ezpada modu txarrean.